Dutxatu eta Luisek bezperan erositako txokolate zaporeko krema hidratatzailea eman zuen gorputzean, tentu handiz. Prestatu eta etxetik irten zan. Eskileretan goizero bezala okinarekin topo egingo zuen ziurtasunarekin. Elkarri ikusi zutenean, kaixo, egunon, lotxati bat eskaini zioten elkarri. Eta topo egin zuten momentu berean, Luisen txokolate usaia eta okinak berekin zekarren ogi egin berriaren usaia biak bat egin zuten. Eta eskileretan gelditu ziren bi usaiak. Eta goiz hartan, okinak txokolate bero katilu batekin amets egin zuen. Berak labetik atera berria zuen ogi zerra bat txokolatean nola gustutzen zuen, egin zuen amets. Hurrengo goizean Luisek etxeko atean itxoin zion okinari. Egunon, esan zion, orduan ere lotxati. Nahi baduzu, txokolate beroa egin dut gosaltzeko. Eta okina, Luisen etxera sartu zen. Azkenengo labetik atera zuen ogia eskuan zeramala.